Egun on guztioi, hasiera emango diegu gaurko jardunaldiari, horrela igual gerturatzen da jende gehiago etortzen ari dana. Isiltasun pixkat eskatzen dugu, mesedez. Atzoko jardunaldiak retomatzen ditugu, atzo izan genuen inaugurazio hitzaldia, Isadora Kirekin. Eskerrik asko eman dizuegu etorri zareten guztioi. Eskerrak ere eman nahi dizkiogu streaming bitartez jarraitzen ari zareten pertsona eta erakunde guztiei. Beraientzat, streaming bitartez jarraitzen ari direnentzat ere esatea asistentzia teknikoa izan dezaketela arazorik egongo balitz. Parte hartze aldera, orain Ximenaren parte hartzea izango dugu eta bukatzerakoan, hemen presente zaudenok eskualtza eta mikrofona eskatu dezakezue, eta streaming bitartez jarraitzen ari zaretenok ere txata erabili dezakezue horretarako jendea da bai degulako hori begiratzen. Tenemos traducción simultánea a los 4 idiomas. Lau hizkuntzetara daukagu, aldi bereko interpretazioa, eta kanpoan entzungailuak dituzue streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, horriaren goialdean duzue aukeratzeko. Batzuek jakingo duzue, laburte dira, jardunaldi hauek egin nahi genituela, pandemia gertatu zen, eta horregatik 4 urtean behin egin dugu oraingoan eta ez 2 urtean behin. Alde erdi ona da, berriro aurrez aurre elkartzeko aukera izan dugula. Biratu guztiei, Isadora, atzo atxaldean egin zena, Ximena, Luisa Maria, Luisa, Yunis, Adam, Rita eta Amadorri. Eskerrak bereziak ere Mireia Kanori, hemen ezkerraldean dagonari, laguntza oso garrantzitsua izan dalako gaia kokatzeko eta gonbidatuen proposamenak jasotzeko. Esker bereziak ere moderatzailei eman nahi dizkiegu, Mireia Kano izango da gaurko oraingo moderatzailea, Laura, Kristina eta Irantzuri ere, bakoitzak bere atalean moderatuko dula. Orain hasiko gara Ximenaren ponentziarekin, ondoren izango dugu kaferako atsedenaldi bat, kafe ostean beste 2 esperientzia elkarbanatu edo ezagutuko ditugu, eta gero bazkarira joango gera. Ez gara hemendik aterako, hemen ondoko salan izango da katerina, Lapiko Katerin enpresarekin. Eta bazkalostean izango dugu esperientzien mahai bat, eta hor ezagutuko ditugu hainbat esperientzi. Cerraremos la jornada con... Eta sokolerekin amaituko dugu jardunaldia. Perkusio afrikarra egiten du, eta baita ere akta bisualak egingo ditugu. Horrezkerretan dago Alma, eta berak egingo du bloke bakoitzeko panel bat. Gainera ere, nahi genuen pixkat modu parte hartzaileago batean lan egin. Ondoko aretoan, Katerinerako aretoan badago ere panel bat, eta inork zerbait adierazi nahi badu, proposamenen bat, edo gauza ezakite iradokitzaileren bat adierazi nahi badu, bertan egin ahal izango du. Daukagula hemen, hor dugu Andrea grabatzen, eta streaming bitartez emititzen ari geralako ere, kamera bat egongo dela. Norbaitek arazoren bat baldin badauka, ez dula nahi grabatzea edo ez, gero editatu egingo dira hemen bideo batzuk, pegatina hori batzuk ditugu hemen kaskoen mailetan, orduan jartzea hemen, eta gero ediziorako orduan, ez dugu pertsona hori aterako. Bestalde ere, eman ditugu olako batzuk, ola akreditazio antzeko batzuk, pixkat erresteko edo interakzioa pertsonen artean, eta horrela jakiteko zeinekin edo, hitz egin nahi dugun, eta agentzia eta udaletxeko taldeak ekipo azul gera, jakin dezazuen edo zerbait baldin badezue. Komunak hemen daude atera eta eskubita. Ximenak bere parte hartzean egingo du enkesta bat online, gure datuak erabili barritugu, ¿no? Creo que la saltaremos por tiempo. Ah, sí, la saltaremos por tiempo. Entonces esta explicación no la voy a dar. Venga. Tatxoan sartu dizuegu ebaluaketa horria, eskertuko genizuke joaterakoan joan behar dezutenean betetzea.
Streaming bidez jarraitzen ari zaretenok ere, linka jaso dezuenok hor ere zintzilikatu dugu ebaluaketa horria, ere eskertuko genuke betetzea. Hemendik ere esan didate eskatzea mugikorrak itzaltzea, mesedez, hemen zinean bezala. Eta, bueno, querría terminar remarcando que casualidad, hoy 24 de mayo es el día... Eta amaitzeko maiatzaren 24a bada bakearen eta desarmearen aldeko emakumeen eguna. Armi-armak Arriaga plazan egingo den manifestaldira gonbidatzen gaitu 7:30 izango da. Tion artean hausnarketa eta konbersaziorako, eta nik hasiera emango diot. Mireia Cano izango da orain tarte honetako moderatzailea. Mireia Cano es consultora de género con más de 15 años de experiencia en agencias... Nazio Batuetan aholkulari lanak egin ditu, ibilbide luzea du emakumeak eta bake prozesuak landu ditu batez ere. Aholkularia izan da Norvegiako kanpo arazoetan eta parte hartu du Kolonbiako prozesuan bakea kontsolidatzeko Norvegiako zentroan lan egiten du. Hainbat genero ebaluazio zuzendu ditu, beste agentzien artekoa gizarte ekintzan eta ekintza humanitarioan generoa txertatzeko. Agako nazioarteko erakundean ere parte hartu du, aholkulari lanak egiten ditu, hainbat garapen eta genero estrategiatan, eta bada genero arloko trebatzailea ere. Cano Gender Solutionseko sortzaileetako bat da, eta aholkularitza ematen die nazioarteko gobernuz kanpoko erakundei eta nazio batuetako erakundei ere. Empecemos bien. Pues muchas gracias y muy buenos días a todos y a todas. Egunon, eskerrik asko. Nik batez ere Bilboko udalari eman nahi dizkiot eskerrak eta hemengo lankidetza erakundeari. Pertsona asko aritu dira lanean. Que se ha estado pensando la comida, la música, la documentación gráfica. Eskerrik asko gonbidatzeagatik eta hemen parte hartzeko aukeragatik. Eta eskerrik asko ere hemen daudenei eta streaming bidez jarraitzen ari direnei. Hainbat gauza komentatu nahi nituen, lehenik eta behin generoari buruzko jardunaldi batzuetan garrantzitsua da begirada zabalik mantentzea, eta ez dakit nola itzuliko duten interpreteek eta barkamena eskatu nahi diet. Ez dakidalako kontzeptu hau existitzen den, agian euskeraz bai, ez dakit. Generoaren inguruko ideia asko ditugu, ez da generoa, erlijioak, haurrak, egoera zibila, baditugu kode horie, baina uste dut generoan lan egiten dugunok ere pentsatu behar dugula generoan sormen gisa, gauza, sortzaile gisa. Nunca tenemos tiempo en una emergencia para... Inoiz ez dugu beharradina langile, beharradina denbora, garrantzitsua den lana egiteko. Beraz, gaurkoa bezalako jardunaldi batean, generoa eta ekintza humanitarioa izbide ditugunean, oso garrantzitsua da begirada zabalik mantentzea. Eta bigarrengo bidapena da 5 pertsona ezagutzea. Ideia hau atera nuen duela aste pare bat, egon nintzen genero jardunaldi batean, moderatzaileak gonbidatu gintuzten 5 pertsona ezagutzera. Ez agentzia berberean edo gobernuz kanpoko erakunde berean lan egite duten pertsona, baizik eta inoiz agurtu ez ditugun pertsonak ezagutzera. Oslon horixe izatzen bidapena, eta nik zintzo bete nuen. Eta esanen kaixo, my name is Mireia, what do you do? Eta emakumea zen, emakume pakistandar bat, bere beloa zuen, bere betaurrekoekin oso adi jarraitzen zuen konferentzia, eta azaldu zidan, zergatik zegoen Oslo, bere senarraren berri, bere semaren berri eman zian, eta galdetu nion, zertan egiten duzu lana? Eta esan zidan, jostailu erotikoak diseinatzen ditut, eta esan nion, harrigarria. Eta orduan konturatu nintzen nik genero aholkulari gisa ere banituela nirela
ideiak, nire aurre iritziak, nire estigmak emakume pakistandar horren inguruan. Beraz, hausnarketa honekin adierazten dizuet edo adierazi nahi dizuet ekintza humanitarioan dihardugunok ere baditugula aurre iritzi horiek. Eta badakigu zer behar duten, zer lehenesten duten, zer nahi duten, zer ez, eta nire iritziz gaur beharrek helarazten digutena da, galdetu arte ez dugula jakingo. Eta tresna honek hain zuzen ere laguntzen digu gero egokitzen gure ekintza benetan behar dutenaren arabera, ez gure iritziaren arabera. Eta gehiago luzatu gabe, Jimena aurkeztuko dut, Boliviarra da, Jakan bizi da, eta 20 urteko esperientzia profesionala du. Giza eskubideekin lotutako proiektuekin hasi zen, proiektuen artean ere lan egiten zuen landaketa ilizitoen ordezkapenaren alde, eta bere lana da guri laguntzea, ikasten. Nola egiten dugun aurrera gure konpromiso instituzionalekin, eta batez ere nola aldatzen den pertsonen bizitza, gure ekintza humanitarioko erantzunekin, nola lortu aldaketa jasangarriak, iraunkorrak, pertsona guztientzat baliagarriak izango direnak. Eta hemen dago, genero tresna hau partekatzeko, eta gu inspiratzeko, gehiago ikasteko nahi izan dezagun, eta erago jateko nahi izan dezagun. Hitz emango dizut. Solo necesito cambiar esto aquí. Solo un minutito, perdón, voy a ver la logística aquí. Ya están cambiándolo. Ahí. Sí, pero me estabas compartiendo, creo. Ahora está cogiendo. Vale, vamos a ver. Pueden ir aprovechando para conocer a la persona que tienen al lado, de ser su primer amigo. Da aukera baliatzen, inoiz agurtu ez duen pertsona agurtzeko, bere lehen laguna. Solo me instalo bien aquí para poder arrancar. Perfecto. Pues buenos días a todos y muchas gracias nuevamente. Egunon, eskerrik asko, berriro ere, gonbidapenagatik, eskerrik asko, gaur ona ekarri gaituztenei. Egunon, arratsaldeon ere, internet bidez, munduko beste leku batetik jarraitzen gaituztenei. Eta hasiko gara, ez dago, ezeko lehenengo saioarekin. Gaurko asmoa da, bart egon zirenentzat, pixka bat argitzea. Isadorak aipatu zituen tresna horiek eta nola eramaten den aurrera. Bart egon ez zirenentzat ere laburpena azkar bat egingo dugu. Eta gero, diagnostikoan sartuko gara, ikuspegi orokor bat izan dezazuen da ideia, eta nola egiten den urratsez urrats. Eta erronkak ere aipatuko ditut, urrats bakoitzak bere erronkak dituelako. Oso testuinguru konplexuetan lan egiten dugu, eta diagnostikoetan ere agertzen dira. Eta ikusiko dugu ere non kokatzen den genero diagnostiko azkarra, eta aipatuko dudan guztia, Bart ere nolabete aipatu zen, eta bi webgune honetan ikus dezakezue. Lehenengoan toolkit guztia daukazue, tresna kutxa guztia, frantsesez, ingelesez eta gaztelaniaz. Hor daude, tresna guztiak, formulario guztiak, diagnostikoan erabiltzen diren guztiak. Eta, bigarren loturan, ikus dezakezue, trebakuntza programarekin lotutakoa. Pueden Zuzenean sar zaitezketen nahi baduzue, baina linkak ere bidaliko dizkizuegu geroago nahi baduzue.
Atzokoa pixka bat labur bilduz, lau mugarri daude genero analisi azkarrean. Lehenengoa da noiz sortu zen genero analisi edo diagnostiko azkarra. Sirian sortu zen, atzo entzungo zenuten ere oso erronka handia izan zen, ezin ginen sartu herrialdera, bertakoak ere ezin ziren leku batzuetara sartu, eta genuen ere tresna kutxa bat, azkar antolatu genuena ikusteko ea nola aztertu kasu honetan Siriako genero egoera. Hori 2013an, 2015an jada egonkortuta genuen tresna kutxa hori eta martxan jarri genuen ere prestakuntza programa. Oso irisgarria da metodoa berez, baina prestakuntza pixkat behar da. Beraz, tresna kutxa erabili izateko prestakuntzatxo bat antolatu genuen. 2018an eskuliburua argitaratu genuen eta tresna hau berriro ere guztiek eskura dute, hainbat hizkuntzatan ikus daiteke, eta bada sektoreko tresna bat esango nuke, ez? Sektore osorako tresna bat. Carez hitz egiten dudanean kare esango dut Latinoameriketan horrela esaten diogulako. Kanpo azterketa bat egin genuen, kanpoko aholkulariekin, eta munduan egindakoaren lagintxo bat bildu genuen aztertzeko zer genuen eginda eta ikusteko zer balio zigun diagnostiko horretan ere laguntzeko. Eta genero diagnostiko azkarrak egiten direnean jakin behar dugu genero arazoak egoten direla ere krisietan, ezta? Eta krisiek modu oso desberdinetan eragiten dietela eragilei. Eragiten die bereziki aurrei, adinekoei, emakumeei, baina badira ere beste faktore batzuk. Etnia, baldintza edo egoera ekonomikoa, eta horrek guztiak eragina du, ezta? Eta atzo jada pixka bat eztabaidatu genuen honen inguruan, horrelako diagnostiko bat egitean, ikusten dugu zerk egin duen okerrera krisiaren ondorioz, baina adi egon behar gara ere ikusteko zer aldatu den, ezta? Zer aldatuen krisiaren ondorioz, eta aurreikusi behar da ere zer urrats posible eman daitezken. Diagnostiko azkarra, bere izenak dioen bezala, azkarra da, eta momentu egokian iritsi behar da. Arina izan behar da beraz, eta baliatu behar du eskura dagoen guztia. Informazio bilketa egin beharko badugu, funtsezkoa den hori bildu beharko dugu, ez nahiko genukena, baizik eta funtsezkoa dena. Progresiboa da, daukagunarekin hasten gara, lor dezakegunarekin hasten gara, behar adina ona den horrekin, hasiko gara, eta imperfekzioa onartu egin behar dugu, hori da bigarren elementuakoa. Ulertu behar dugu gure diagnostikoa imperfektua dela, eta niri interesgarria iruditzen zait, adibidez Nigerian egin genuen diagnostikoetako bat, oso zehatza zela, ez? Esaten zuen, soilik erreparatu diegu 65 urtetik gorako adinekoei. Ez daukago informaziorik aurrei buruz, emakumei buruz, ez dago informaziorik eta orain ezin dugu hori guztia landu egoera dena izan da. Eta hasieratik mugatzen duzu horrela ere, ezta? Diagnostikoak praktikoa izan behar du, eta interpelatu behar dituzte teknikariak, ur teknikaria, adarpetxeko teknikaria, dagokion teknikaria, ezta? Eta kontuan izan behar da ere, genero
dinamikak ezagutu behar direla eta adierazi behar direla. Badakigu generoaren araberako komunak egin behar direla, baina zer gertatzen da? Ezintasun bat duen pertsonarekin, hor geruzak erantzi daitezke, oinarrizko diagnostikoa egin ostean. Eta hainbat mailatan aplikatzeko modukoa izango da, adibidez, COVID-arekin egin zen mundu mailako bat, badaude ere eskualdekoak, Mekonekoa, Latinoamerikako hainbat eskualdetakoa, eskualde eta ezpia eskualdei dagozkienak, nazio mailakoak, baditugu ere, krisialdi jakin batzuei buruzkoak, eta horien helburua oso bestelakoa izan daiteke. Adibidez, izan liteke interesatzea generoarekin lotutako diagnostiko bat egitea, gauzak aldarrikatzeko, edo finantzaketa lortzeko, kausa baten alde, hor aplikazioa oso zabala da. Hainbat testu ingurutara eta mailatara aplikatu daitekelako. Eta niretzat badu balio handi bat, eta da ikasteko aukera ematen digula, eta ikasten dugula eginez. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela, ere ulertzea lan egiten dugunean garrantzitsua dela gure gaitasunak handitzen ari garela ulertzea, hau da ikasten ari garela ulertzea. Eta zer eduki ditu genero diagnostiko azkar batek, hauxe ikusiko genuke horrelako analisi edo diagnostiko batean. Genero rolak eta erantzunkizunak aztertzen ditu eta beti alderatzen du zer nolako egoera zagoen krisiaren aurretik eta zer nolako egoera dagoen gaur egun. Aurre egiteko gaitasuna eta mekanismoak ere zehazten dira, adibidez Etiopian lehortea baldin badago, beste herrialde batzuetara joan behar dira gizonak bizitza aurrera atera ahal izateko, edo bada ere beste aukera bat emakumeak laneratzea, lan merkatuan sartzea, zerbitzuetarako sarbidea, nolakoa den, osasunerako sarbidea, zer nolako sarbidea duten LGTB komunitateko kideek, Nepalen adibidez ez dute legezatutako dokumenturik, haien identitatea errespetatuz, eta horrela ezin dira atera Nepaletik, ezta? Parte hartzeari dagokionez, Ukrainan ikusi dugu emakumeak parte hartzen ari direla gehiago voluntario gisa, bertako erakundeetan, gertuko testuingurutan, hau da parte hartze informala edukitzen ari direla, baina ez espazio publikoan espazio militarizatua dela eta horrelako egoerei ikusgaitasuna eman nahi diegu diagnostikoa egiten dugunean. Atzo Isadorak esan zuen horrelako analisi bat egiten dugunean indarkeria ikusiko dugu eta ziurrenik gora egiten du. Baina kontu handiz egin behar dugu. Generoarekin lotutako indarkeria badituelako implikazio tekniko etiko asko eta segurtasunarekin lotutakoak ere. ¿Qué capacidad de movilidad tiene? Mugikortasun ahalmen daukaze arrisku ditu letrina batera doanean edo hurbila doanean. Eta azkenik, ze behar, ze aspirazio izan ditzakezu larrialdi batean, orain, eta oso epe laburrean. Baina Palestinan bezalako diagnostikoetan, ari gara hor bizirik dagoen krisi bati buruz hitz egiten. Eta adibidez nerabei buruz hitz egiten dugunean emakume nerabei buruz garrantzitsua da haiei prestakuntza ematea, ikas dezaten jarduera ekonomiko bat. Beraz, larrialdi bat hartatzen ari zara, baina aspirazio horiek erakotsiko dizute nola bideratu rekuperazioa, nola bideratu daiteken zure esku hartzea beste arlo batzuetara. Eta hementxe utziko dut, atzo Isadorak aipatzen zuena
azpimarratzeko alde berdean genero hizkuntza lantzen dugu modu erakargarriago batean grisean, ikusten duzue genero analisiaren oroar kerek egiten duena. Eta hau da hizkuntza astunena. Dokumentua irakurtzen duzenean genero nozio gehiago izan behar da elementu hauek guztiak aztertzeko. El mensaje aquí es que el análisis rápido trata de simplificar, ¿no? Como haces Nola egiten duzu genero azterketa bat landu beharreko gaiak hartuta, baina simplifikatuz gainera termino hauen erabilera eta gainera begirada zorroztuz. Ze denbora gomendatzen dira azterketa hau egiteko. Hau da ziklo ideal bat, hemen ikusten dena. Baina beti kontutan hartu behar da zeintzuk diren leku bakoitzeko baldintzak, erantzun humanitarionek honek izan barko lukete, prestakuntza aldi erregularrak prestakuntza egiten dugu hondamendietan, eta hor ja generoa sartu beharko litzateke ez, nolakoak dira genero baldintzak harremanetan, eta testuingurua oro har herrialdean, beraz gure larrialde prestakuntzan jadanik izaten dugu informazioa, ulertzen ditugu krisi aurreko baldintzak zein diren. Eta krisia hasi eta 48 ordura informazio hori eguneratu egiten dugu. Eta bestela zerotik sortzen dugu, baina bigarren mailako datuak dira. Eta ahalegintzen gara ulertzen nolakoa dan herrialdea, nolakoa dan herri bat, hiri bat. Gero sartuko naiz xehetasun gehiagotan. 2 astera bigarren mailako datuak errebisatu ditugu, txostenek ikusi ditugu, sektorekako diagnostikoak, nazio batuak egiten duena, beste agentzia batzuk, tokiko informazioa beste hizkuntza batzuetan guk aurki genezakena, baina informazioa aberasgarriagoa dute, ingelesez baino. Eta horrela jadanik lehen diagnostiko bat izaten dugu, bigarren mailako datuekin, eta 6 astera, lehen mailako datuak atera nahi ditugunean, 6 astean txosten osoa izango genuke. Nik azpimarratu nahi nuke ere Isadorak atzo esan zuena. Hau da une funtsezkoa, 48 orduak, hor hartzen dira erabaki nagusiak, zeintzuk dira emaileak, doantzak ematen dituztena, jakiteko nola ekingo dugun. Beraz, genero ideie bat izatea epe laburrean, funtsezko gakoa da hasieratik izateko. Eta konfirmatuz, osatuz joango da diagnostikoa osatu ala. Eta zorionekoak baldin bagara, azkenean ebaluazio prozesu bat ere abian jarriko dugu erantzuna oro har aztertzeko. Eta benetan ondo egin dugun jakiteko. Los pasos para el diagnóstico rápido son 5. Diagnostiko azkarra egiteko 5 urrats behar dira. Banan deskribatuko ditut, baina hau da hasierako markoa. Hemen kontzeptualizatu da tresna paketea. Lehen bizi bilatu egiten dugu. Hau da lehen urratsa ematen dugu. Ulertzea generoa une horretan, krisi aurretik. Hau ateratzen da prestakuntza alditik, baina berriz ere ulertu behar da nola zen dena krisia hasi aurretik. Eta asmoa da, eskura ditugun datuekin, puntu hauek azpimarratzea. Rolak, genero erantzunkizunak, zer gertatzen da hezkuntzarekin, ahalduntze ekonomikoarekin, parte hartzearekin. Hemen ikusten dituzuen elementuak hau berriagoa da, Ukrainakoa da, eta infografia bat bezain erraza izan daiteke. Herrialdea ulertu nolakoa den herrialdea, emakumeak gehiengoa direla, gero adintarteak hauek direla, ulertzea emakumeak mendekoagoak direla, laguntza sozial gehiago behar dituztela erretiroan daudenean, ulertzea ere bai hauek direla, ezintasunak dituzten pertsonen irudia. Beraz, hor ikusten dugu aldeak daudela, beraz, hor zerbait arraroa badago, eta horrela identifikatu dezakegu ze errealitate duten. Hemen azpikoa Irakekoa da. Dokumentu hau zabalagoa da, Oxfamekin batera egin da, 5-10 horri bitarte izan dezake,
baina narratiboagoa da, baina asmoa da ere ulertzea testuingurua zein den. Bigarren urrats gisa, biltzen hasiko gara, da bigarren urratsa. Beraz gu jadanik dakigun horretatik informazio pixka jaso dugu, baina sakondu egin behar dugu. Bigarren mailako datuak zer dugu eskuragarri. Eta dokumentu mordoa biltzen dugu, aurkitzen dugun guztia, biltzen dugu, eta mapeatu dugun guztiari esker sakondu egiten dugu batzuetan. Informazio gehigarria behar dugu, sartu egin behar dugu, nolabait esateko. Sartu egin behar dugu krisiaren testu inguruan eta talde zehatzetan enfokatu beharrezko izan ezkero. Datuak ez balin badaude batez ere populazio batzuetan edo benetan ulertu behar dugu zergatik dagoen kontraesanezko informazioa. Ni Nazio Batuetan ikusi dut txosten bat esate baterako, diagnostiko bat zegoen agentzia artekoa, ondorio bat ateratzen du emakumeen rolari buruz etxeko erabakietan, versus beste ikerketa bat une horretan bertan beste ondorio batzuk ateratzen dituena. Beraz, lehen mailako bilketak ulertzen dizu hori, laguntzen dizu hori ulertzen. Ez da estatistikoki perfektua, ez da horretarako diseinatua, beraz, asmoan oinarritzen da. Zer nahi duzu jakin? Eta hor dator intersekzionalitatea. Hau da, hainbat geruza betetzen zoaz, nahi duzu guraso bakarreko etxea jakin zenbat diraen, jakin desgaitasunak dituzten pertsona zentzen dituzten edo ez, beraz, geruzak eranste dituzu eta horrela bila joaten zara informazioa bildu alizateko. Mireiak esan duen bezala, ez dugu ezertxore asumitzen inoz. Ez dugu inoz pentsatzen erantzuna badakizkigunek. Hau da, adibide bat niretzat izan zen uste dut Nepalen gertatu zela, segurtasun alimentario kasuan ikusten zen pertsona gehienak ezin zutela janaririk eskuratuko bidagatik. Baina herriren bat hobetzen ari zen bere erabakiak janariren inguruan osasuntsuago jaten zuten, lehentasuna eman zioten elikagaiak erabiltzeko moduari, beraz batzuetan harritu egiten gaitu aurkitzen dugunak. Hemen asko sartzen da kalterik ez egiteko manejua, datuen erabilera, erantzulea. Horre guztiak erantzukizuna eskatzen du. Bermatu, pertsonak, giro, seguru batean daudela eta parte hartu nahi dutela. Hemen adibidea jarriko ditut. Ikono hauek tresna paketeren barruan daude. Hau da ditugun aukerak. Hau dira talde fokalak, gonbidatu egiten dituzu taldeak, izan daitezke emakumeak, emakume batek ekarriak, bermatzeko segurtasuna handiagoa egongo dela espazioan, adinka desagregatu ditzakezu, inkestak ere bai, inkesta tipikoa, horretarako inprimaki bat duzu eta betez joaten zer elkarrezketa bitartean, edo bitarteko teknologikoak erabiltzen dituzu ere bai, behaketa zuzena izan daiteke, horretarako gidak badaude, tresna paketean, izan daiteke elkarrizketa bat informatzaile gako batekin, izan daitezke kontakizunak, Isadorak atzo esan zuen, gehien gustatzen zaion tresna hori dela. Oda, nola ateratzen dituzu banakoen historioak ulertu izateko nolakoa den larrialdea. Eta azterketa grafikoak ere egin daitezke kanpamendu batean. Hau da, nola emakume batek eskuragarri duen karpa batera joatea, auzokoekin egotea edo saneamendu instalazioak nola dituen eskura batetik bestera mugitu izateko. Para mí, algo que ha resaltado. Zerbait benetan azpimarratzekoa da, erabaki behar duzu zer erabiliko duzun testuinguruaren arabera. Nigerian esate baterako, datuak biltzean, tresnak teknologikoen erabilera bultzatuta genuen Voice App aplikazioa dugu. Esate baterako, zuk elkarrizketa duzun bitartean testua sortzen dizu, transkribitu egiten dizu testua hor esaten dena, eta gero ondoren katalogo bat egin ditzakezu erantzunekin, eta gero ondoren analisia errazagoa da. Teknologikoki zoragarria da, ze uzten dizu informazioa guztia biltzen, eta gero analizira eramaten, baina gero gertatu izan da, elkarrizketatua aurrera egin jala, esaten du momentu batien, baizu eta aurrera jarraitu nau.
niri galdera horiek ez zaizkit gustatzen, edo ez zaizkit gustatzen egoera, eta ez dut aurrera jarraitu nahi. Edo teknologiarekin oso pres joaten gara, eta emakumeek esan dezakete, bueno, nik nahi dut elkarrizketa egitea, baina nire auzokoarekin batera, eta auzokoak pixkat zarata sortzen du elkarrizketa horretan, elkarrizketaren dinamikan, eta orduan ez da leiala, hau da, hor badagoelako ere beste pertsona bat, auzokoa esate baterako, beraz, teknologia eta erabiliko dituzun medioak, bueno, egia esan gaur egun dagoen guztia zoragarria da, baina kontutan hartu behar da, behar bada planak aldatu daitezkela. Bitarteko digitaletan, adibidez 15 pertsona batekin hitz egin dezakezuna, 30-40 minutu bihur daiteke. Hori ere kontutan hartzekoa da. Batzuetan 5 galderetako enkuesta batekin nahi duzu, baina azkenean 2 egitera iritsiko zara. Beraz, asko dago hortatik eta kontutan hartu behar da datuak biltzeko orduan. Adibide batzuk ikus dezazuen. Hau da inkesta tipiko bat. Atzo galdetzen zuten ze motatako galderak egiten dira. Beraz, hau da inkesta tipikoa. Inkestatzaile bate beteko lukeena elkarrizketa bat duenean pertsona batekin. Genero rolekin dago boteta, hau da, ze behar dituzten esate baterako emakumeak. Hemen ezkerrean talde fokalak agertzen dira, adibidez galdera, adibideak ze galderak egin dezakezun talde bat facilitatzen ari zarenean. Eta hausaz, hemen galderetako bat hartu daiteke, baina zuek jakin dezazue. Hau da, gehiago da, elkarrizketa ban galdera irekiak egin dezakezu, ere bai. Eta hemen, azpian dagoena aldaketa kontakizun bada, historia bada, pertsona individual batentza da. Pertsona bakarrarentzat. Ze gertatu da zuretzat, zergatik da garrantzitsua aldaketa hau, zer esan nahi du honek zuretzat, eta gero, hortik aurrera, sakondu dezakezu beste arlo batzuetan. Baina hemen pertsonan oinarritzen gara. 2 erronka nagusi daude hemen. Normalean datuak biltzen ditugunean, jakin nahi dugu zer aldatu den. Baina askotan, ahaztu egiten dugu zindan impactua aldatu da esate baterako ez dagoela janaririk. Edo jendeak lana galtzen duela. Edo aldatu da ez dagoela ura lortzeko modurik. Nola eragiten dit niri? Hau da, horregatik, beti saiatu behar dugu bigarren galdera hori egiten, eta xehetasunetan sartzen nola, ze impactua duen horrek nire bizitzan. Nik ez dut jaten, seme-alabei jaten eman behar dira delako. Ez dago urik, eta jende asko dago goitzez, beraz gau ez joaten naiz, beraz arriskatu egiten naiz. Eta, bueno, bigarren galdera hori da, benetan nola zer egin izan duzuan, eta beste erronka bat nik ikusi dudana, honetan da, larrialdi egoera batean, pertsona bat beti ahalegingo da komunikatzen gertatzen ari zaiona bere familiari. Hau da, ze gertatzen den bere komunitatean, ze jende askoren gandu eragina aldi berean. Oso zaila da lurreratzea maila individualean, baina guk ere horretara iritsi nahi dugu. Hirugarren urratsa niretzat erronka handiena aztertzea da. Pentsa, datu mordoa ditugula, dokumentazio mordoa duzula eskura, oso denbora gutxi dugu. Isadorak santzuen bezala, adibidez, lankide bat hasten da goizeko 8 arratzeko 4etan, aldeko 4etan, Australiara pasatzen da, gero beraia jarraitzeko, gero Ameriketara da iristen da, lankide desberdinak direlako, baina hori zirkuloan zeko bada. Iturri asko dira, elementu kontrasankorrak dira, oda nola hartu erabaki ejekutibo bat ondorioa kontrasankorrak baldin badira. Eta nik uste dut eroso sentu behar dugula, esate baterako hemengo adibide honetan. Oda, datuak kuestionatu egin behar dira. Ez gara datu batzu ez filo, orduan genero diagnostikoan nola adierazi. Hemen adibidez desgaitasun kasu honetan, hau da, datu berberak ematen bat dituzte 10 urtean behin, eta datuak berberak baldin badira, ez daude ondo. Eta nola azpimarratu hori diagnostikoan. Ikuspegi anitzak batzuentzat gauza bat da, beste batzuentzat beste bat. Hau da, nola erakutsi, horretarako jakin behar da diagnostikoan erakusten, baina horretarako ondorio batera iritsi behar dugu. Ze azkenean, perspektiba desberdinak izango ditugu. Beraz nola lagunduko digu ondorio batera iristen, eta grafiko hau, nik sesgo handiarekin,
esan hau lerratu egiten da asko, baina hau da genero gaia hemen datuak daude, hainbat tokitan daudenak, gai askoren inguruan. Askotan konektatu egiten ditugu, zorionekoak baldin bagara. Genero diagnostikoan lortu nahi dugu datu horietatik aurkikuntzak lortzea, eta argitxo txiki horiek ateratzen dira. Eta honena izango litzateke puntu honetara iristea. Eta hau da lehen esan dudana, ez dago janaria, beraz nik ez du jaten, beraz ni gaizki elikatzen naiz, beraz implikazio guztiak lotu behar ditugu, jakiteko ze implikazio duten pertsonengan, eta hor dago erronka handiena. Ze datuak aztertzea arte bada, eta ondoriak ateratzea eta jakitea zer utzi bazter batera, erabaki gogorra ere bada. Hau da, ze gauza utziko ditudan hor kanpoan. Nola ikusten da hau datu analiziak egiten direnean, ikusi dateke grafika gisa, hau da Ukrainakoa, berriki egin da, nola sentitzen diren pertsonak, ze behar dituzten pertsonak, eta ze alde dagoen emakumeen eta gizonezkoen artean horiz emakumeak eta urdinez gizonak atzo esan genuen bezala. Hitz egiten duzunaren arabera, bere pertzepzioa oso desberdina da. Hemen babes maila berbera sentitzen dute gizonezkoek eta emakumezkoek, baina diru sarrerak eta enplegua aztertzeko orduan edo aterpea oso desberdina da. Eta hemen emakume eta gizonen arteko aldea handia da. Eta hemen hortik ikusten duzu datu sarbidea desberdina dela, eta hemen gorakoa narrazioa da, narratiba da. Aurkikuntza orokorrak izan ditzakezu, hemen adibidez esaten du krisiak neurri handian areagotzen ari da desberdintasunak genero mailan eta intersekzionalak direnak eta diskriminazioa handitzen ari da. Eta hemen, ez du testu guztia jarri asko delako, baina diagnostikoak jadanik deskribatu egiten du zein neurrigabekoa den hau guztia talde zehaz batzuentzat. Nola narratzen ditugun gure aurkikuntzak talde desberdinentzat. Noski paragrafo honen ondoren, hitz egiten zuen leku aldatutakoei buruz, hitz egiten zuen hainbat gairi buruz ere. Eta hau da, beste adibide bat ingelesez dago, baina zuek ikus dezazuen. Hau Bangladesen egin zen, eta asmoa da analiziak egin, informazio asko dugu, puntu jakin batzuetara iritsi behar dugu, ze aurkitu dugu izan daitekena orokorragoa, eta beste batzuk zehatzak, adibidez osasun arlokoak. Ze aurkikuntzak egin ditugun, eta ze zailtasun kasu honetan dira emakumeak, haurrak, transgenero pertsonak, eta desgaitasunak dituzten pertsonak esate baterako. Laugarren urratsa, gomendioak idatzi edo eman. Bi motateko gomendioak daude. Batzuk erantzuna ematen dutenak, hau egin behar dugu, erantzunak hau izan behar du esate baterako adibidea. Hau da, banaketa puntua aldatzea, elikagaien puntua banatzea, ez baita segurua, ez baita irisgarria, aldatu egin behar da komunen antolaketa. Aldatu egin behar da informazioa trukatzeko modua, erantzun zerbitzuak bilatzeko orduan genero indarkeriak dagoen kasuetan. Bigarren aukerei lotuagoa dago, eta gomendio hauek eraldatzaileak izan daitezke. Aprobetxatu ze aldaketa positiboak egon daitezken, krisian positiboak komatxo artean. Pentsatu zer ekar dezaken horrek errekuperazio kasura. Beraz, uste dut gomendio batzuk atera behar direla, jakiteko. Debería ser en torno a esto, porque hay potencial. Hor potentziala badago, hau da, errekuperazio faseran, hau da, ze rol izango duten emakumeak, erabakietan parte hartuko dute, nola pasako dira hurrengo faseetara. Ikusiko duzuen bezala diagnostikoetan, gomendio oso espezifikoak daude norbanakoen eta entitateetan. Adibidez, klasterrak hau izan beharko luke. Nazio Batuen sekzio humanitarioa eta X partzuergoak, isa partzuergoak hau izan beharko luke. Kare eta bere talde teknikoak horrela jokatu beharko luke. Hau da, zenbat eta zehatzago izan, eta eragile bati interpelatu egiten badiote orduan eta bideragarriagoak dira.
besteekin batera formulatuak. Zuk datuak aztertu dituzunean eta errebisatzen ari zaren, hau da, zer egin dezakegu urari eta saneamendu dagokionez, teknikariarekin hitz egitea oso baliotsua da. Hau da, hau ari da sortzen nire analizitik eta zentzua du. Hau da, egiten dituzun gomendioak teknikoki bidera ezinak ez izateko, edo absurduak zenbait kasutan, espertiza duzunean hor inguruan. Eta hemen, iradoki, hau ez da askotan egiten dena, normal egiten duguna, baina iradoki nola egingo den jarraipena. Hau da, gomendio bada. Ze, asmo eta etxeropen handiena da aplikatu egingo direla gomendio hauek, baina ez dago inolako tresnari jakiteko ea gomendio hau bete egin den edo kasu egin zaien. Hauek adibideak dira, gomendio adibideak dira, ez ditut denak irakurriko, baina zue jakiteko zer espero ditekeen gomendioetatik. Lehen hau, Palestinan egindako diagnostiko batekoa zen, eta asmoa zen informazioa ematea, hau da, erantzun humanitarioaren plana aurkeztea, eta mota honetako gomendio bat razionala da. Hau da, plan honen helburutan emakumeek lideratutako organizazioak sartu beharko liratekeela, edo emakumeen eskubidean sartzen dena, gomendio gisa oso zabala da. Baina zentzua du estrategia humanitario gisa. Ukrainaren kasuan, esate baterako, gomendio handi bat atera da, maila altukoa gainera. Eta gomendio hau da, doaintzan ematen dituztenak, jakin dezaten ze erantzun jasotzen duten bere laguntza. Eta gero, baita ere, eragile humanitario guztiek parte hartzea. Eta hor, pixkanaka lurra hartuz goaz. Hau, Mekongekoa da, Mekongeko eskualdean eta espezifikoagoa da hor. Eta diagnostiko honetan, adibidez, babes zerbitzua, adibidez, sexu langileentzat. Hau da, zuk horrela egin dezakezu zerbait puntualagoa biztanle hauengan, hainbat herrialdeetan. Eta hemen azpian daudena zehatzagoak dira. Hau Etiopiokoa da. Eta gizonak eta mutilak sartzea. Hau da, lehortearen ondorioz, Etiopian gizonak presio handiagoa dute familiarentzat bizibide ateratzeko. Badira nukleo leku batzuk, non gizonezko konpondu egin behar dutean, gai migrazio gaiak, beste leku batzuetara joan behar dute gizonek bizibide ateratzeko, eta erantzun humanitatik kanpo daude, ez direlako populazio zaurgarria, hau da gizonak berriro ekarri behar dira erantzun arlora. Hau da, ikusteko ze egoerari egin behar dioten aurre. Beraz, hemen ikusten dituzu zein diren zaurgarrienak, baina behar bada hain zaurgarriak ez direnak, baina une jakiren batean horrela egoera horretan egon daitezkenak. Azkenean, bosgarren urratsa partekatu. Plan bat izan, jakin zer egingo dugu diagnostikoarekin esku artean duguna, norekin partekatuko dugu, zein da azkean erabiltzailea. Hau kopia huts bada. Hau da, nola partekatu daiteken. Eta definitu zoaz, norekin nahi duzun partekatu, eta ez duzu dena partekatuko. Hautatu egin behar duzu zen, mezu gako partekatu nahi dituzun, beraz adibidez nazio batuekin hitz egingo dut, eta nik bideratu egingo ditut haiengan eragina dituzten gomendioak. Hau da, hitz egingo dut tokiko erantzuntaldiarekin eta ja operazionalak hartzen ditut kontuan. Eta ARG-ren ebaluazioarekin ikasi dugunarek izan da, partekatzea, sozializatzea eta eztabaidatzea genero ebaluazio bat horrek eragina izan dezakela hainbat espazioetan. Hau izan zen NBM. ARG global bat egin genuen COVID-19 inguruan eta esan genezake eragina izan dugula erabakiak hartzeko orduan eta eragiteko orduan maila globalean. Lankidetza aurrera eramateko orduan hainbat mailatan. Beraz, partekatzea
baina, bueno, mailez bialtzea, edo web horrian jartzea ere intentzionala izatea bada. Voy cerrando pronto. Isten, joango naiz, mila esker, Mireia, non gaude zer bezala, eta eztabaida handiena da, ea segarren puntua behar dugun edo ez. Segarren puntua izango litzateke esan nizuen hori. Hau da, gomendioak zoragarriak dira, dokumentu oso praktikoa dugu, diagnostikoarekin oso harro gaude, zer informa dezake, baina ze gertatu da gomendioren ondoren, nor arduratuko da, nola dakigu zer implementatu den, ze erabaki hartu diren, eta zein ez, ze oso kontziente izan behar dugu horren inguruan. Eta ariketa bat egin genuen segarren puntu honen inguruan, eta berbatekin behar da dokumentuaren ondoren, erantzun taldea eser dadila, eta gomendio joan dadila ikusteko zeinek funtzionatzen duen edo ez. Zein landuko dugu eta zeinetan gaude konprometitua. Zer sartuko da proiektuan, zer monitorizatuko den, zer ebaluatuko den, eta zein ez dugun aurrera aterako. Eta prozesunen inguruko kontu ematetan, beraz, hizketan ari gara jakiteko ze tresna erabiliko dugun azken urrats honetan, eta ikusten ari gara behar bada sailkapen sistema bat behar dugula, ikusteko zein diren bideragarriak, zein bidera ezinak, eta hor daude gomendio horiek. Eta jadanik badakigu zer landu behar dugun. Beraz, beste puntu gehiago eta bukatzen dut Mireia. Gure esperientziak kontutan hartuz, esan nezake, genero azterketa bizkorra aukera izan dela, beharrezkoa edo nahitaezkoa ez den kasu batean, azkenean praktika komun bat bihurtzen da. Eta hori gertatu da, Sudan eta Siria ondoren antolatzaileek ikusi dute oso erabilgarria dela erantzun humanitario egiteko, beraz organikoki, taldeak hasi dira erabiltzen. Inork ez ditu behartzen, ez dago protokolo bat horretarako, ez dago baldintzatzailerik, baina gure antolakuntza kulturaren parte bihurtu da. Hau da, esan genezake, erantzun hobea dagoela, hori izan digu ebaluazioak. Hau da, gure erantzunak egokitzen ditugu, ez da ideala, baina erantzunak egokitzen ditugu, proba dezakegu, jarduera, erabaki programatikoak daudela, diagnostiko bizkor batekin ondoren. Hobetu dugu datuak maneiatzeko orduan, hobeak gara datuak bilatzen, eta hobeak gara datuak biltzen. Andalisian batzutan botz gelditzen gara, eta hor jarretu behar dugu hobetzen. Eta berriz ere, datuetan aurkikuntzak egin ahal izateko, hobekuntzak egin ditugu. Gero, hobea gara orain ere diagnostikoak egiten beste batzuekin, bazkidekin egiten dugunean edo tokiko antolatzaileekin, horiek dira onenak eta gehien baloratzen ditugunak eta balio handienak dituztenak beste eragile batzuei begira. Eta lehen esan dudan bezala, eragin mekanismo bat ere bihurtu da. ARG-ak erabiliz beste erakunde batzuekin. Inpaktua neurtu behar dugu, erantzun hobea dugu, baina oraindik ezin dugu frogatu. Ezin gure neurketa tresnak erantzunen monitorio batean oraindik ez daude ondo lotuta. Beraz, bai, oraindik ezin dugu esan elikagaiak emateko modua egokiena den, ea hobetu den, era segurtasun alimentario hobetu den, oraindik ez dugu lotura zuzen hori egin. Eztabaida handia dugu antolakuntzan, ea diagnostikoa lasterketa baden edo maratoia den. Lasterketa egiten dugu eta haren diagnostikoa egin ondoren akituta gaude, noiz hasiko dugu horrengoa. Zenbat jasan dezakezu erritmo hori erantzun humanitarioa dagoenean oso testu inguru zail batean. Indarrak noraino ematen dizu? Análisis de datos, ¿cuántos datos podemos realmente consumir? Datuen analisi dagokienez, zenbat datu analizatu ditzakegu digeritu dezakeguna, baina gehiago biltzen dugu, non gelditzen dugu, erauzketa hori. Eztabaida ere, den aipatu dudanez, bada ea zentzuri duen diagnostiko azkarra egiteak, edo ea sektoreko beharretara bideratu beharko genituzken gure ahaleginak. Nire iritziz,
diagnostiko azkarrek ematen dituzte jarraipen batzuk edo jarraibide batzuk oso baliagarria direnak. Iruditzen zait tresna osagarria dela. Eta puntu itxuak ere estaltzen dituztela. Eta azkenik, esaten da normalean ere baliabildeak mugatu direlako egiten direla. Tira, hasieratik pentsatu ez bada, batzuetan izan daiteke. Eta honekin amaituko dut. Genero diagnostiko azkarra, ez da tresna bakarra. Tresna gehiago erabiltzen dira, eta proiektu batean, lehenik eta behin, pentsatu egiten da, diseinua egiten da, gero abiaraz egiten da, gero egin egiten da, kontrolatu egiten da, eta etxe egiten da. Diagnostiko azkarrak hemen hasten dira, eta hainbat interakzio izango ditu, baina abia puntua hauxe da, ezta? Eta hau egin ahala esango duzu, ongi, baliabide finantzaria beharko ditugu, orduan hor jauz egiten duzu, horra. Jauz egiten duzu zerbitzuetarako sarbidera. Lan egingo duzu gizonak eta haurrak sartzeko. Aldi berean, jakin nahi duzu, erakunde gisa, ea aurrera eramaten ari zaren genero konpromiso guztiak, orduan markagailua erabiliko duzu, eta badago egokitutako tresna bat, ekintza humanitarioko programazio eta garapenerako. Beraz, hori erabili egiten da munduko proiektu Es guztiak. una forma de saber de que si todo esto que estamos pensando y comprometiéndonos a hacer realmente. Beraz, ikusten ari gara, benetan ea eraldatzaileak izaten ari garen eta gure konpromisoa ere ekintzetan islatzen den. Ekintzaren ostean, ebaluaketa bat egiten da, ebaluaketa azkarra ere, eta hor aztertzen dira ere diagnostikoko alderdiak. Eta diagnostikoaz harago, gauza gehiago daude, konplexuago egiten da, eta elkarren artean lotzen badira, zentzu handiago dute. Eta honekin amaituko dut. Muchísimas gracias, Jimena. Eskerrik asko, Ximena. Orain, ordu erdi dugu, galderak, iruzkinak egiteko, inorkitza hartu nahi badu, badakit lehenengo galdera beti dela zailena. Sí, adelante. Bai, aurrera. A ver, nos ha llegado una... Galdera bat iritsi zaigu, online egin dute, eta honola dio. Kaixo, Greta Frankenfeld naiz, kanala Fondo de Mujeresekoa. Oso egokia eta praktikoa da jardunaldi hau, eskerrik asko aurkezpen hain interesgarriarengatik. Zer egin dute tokiko erakunde feministek bestalde baldago? Aldez aurreko informazio bilketarako atal zehatzen bat, eskerrik asko. Vemos un par de preguntas más y luego... Bai, beste galdera pare bat egingo ditugu eta gero Ximenak erantzungo du. So, my question is English. Hi, good morning. Egun nik ingelesez galdetuko dut. 5. puntuari buruz, 5. urratsari buruz. Jakin nahiko nuke, ea aurrekontua bezalako zerbait ere gehitu dezakegun ikuspegi zehatzago bat izateko. Eta 2. galdera, toki erakunde batek, ez badaker bezalako erakunde nazioarteko bat, tresna hau bada nahikoa, dointzaileentzat, fidagarria da? Fidagarria da, plan hau baldin badugu, zuk esan duzun bezala, irizpidea bat jarraitzen badituzu, lehentasunak ezartzen dituzu esku hartzea egiteko. Eta baliagarria da hori gurea bezalako erakunde batentzat? Jimena, pues dale.
Okay, voy a empezar aquí. En cuanto a la primera sobre Ongi hasiko naiz erantzuten. Bertako erakunde feministek zer egin dute, zuk albidetzen diezuna, ez da? Albidetzen dena eta diagnostikoaren baitan jasotzen denaren araberakoa izango da. Batzuetan oso instituzionalak izan dira, hotsarekin asoziatu gara, eta oso gauza handiak egin dira, protagonismo handia dute bertako erakundeek, hainbat arrazoirengatik, batetik testuingura oso ongi ezagutzen dutelako, eta horregatik haien diagnostikoa egokiagoa izan daitekelako, eta bestetik aukerengatik, eta agian finantzaketa guk dugu, baina bertako edute diagnostiko eta plangintza hobea, ezta? Atzo aipatzen zen Mujeres Liderando Emergencias proiektuak hain zuzen ere hori bilatzen du diagnostikoan parte hartzea, baina baita ere beraien parte hartzea erantzunetan hobeto ezagutzen dutelako errealitatea. Datuen bilketari dagokionez herrialdearen araberakoa da. Adibidez, Bangladesen badugu beharradinako egitura, datuen bilketa bat egiteko eta herri batetik bestera eramateko, datuen bilketan laguntzeko. Eta Nigeria bezalako herrialdeetan kanpoko taldeen laguntza behar duzu eta jendea trebatu beharko duzu, erabakiak hartzeko, datua biltzeko eta zuzoaz pixka bat zehazten dituzun gaitasunen arabera eta herrialdean eskura duzunaren arabera. Eta beste galdera, aurrekontuari zegokiona, oso iradokizun ona da, uste dute zentzu handia duela, ezta? Zer koste duen azaltzea ere interesgarria da. Nik ez dut egin parte hartu den diagnostikoetan, baina uste dut zentzua duela ere hori eranzteak. Sinesgarritasuna bertako erakunde izan ala ez, iruditzen zait sinesgarria dela. Diagnostiko azkarra sinesgarria da, eta gainera 60 herrialdetan egin izana, ere bada babes bat, hotsak nazio batuen erakundeek eta handiek garrantzitsuek ere egiten dute. Eta metodologia errespetatzen bada, sinesgarritasuna hor dago, berdin dio, erakundea tokikoa baldin bada. Eta gomendioi eta ekintzei dagokienez, nik ikusten dut hor iritzi tekniko badagoela, proiektuaren iritzi teknikoa. Zu bat duzu txostenaren diagnostikoa eta da ikustea testuinguruan zer egokitzen den, ez? Eta nik beti jotzen dut, errezena den horretara, ez da? Ikustea zer den egiten ari garenarekin hobekien uztartzen dena. Konplexuen entzatera interesgarria izan daiteke ikustea nola heldu, ez da? Erronka polita delako. Baina batez ere interesgarria iruditzen zait ikustea eta ongi jakitea zer uzten dugun kanpoan eta zer implikazio dituen zerbait kanpoan uzteak. Gera dadila gure kontzientzian, ez? Egikaritzeko orduan hartzen ditugun erabakiak. Hori ere noski batzuetan aurrekontu kontua da, ez da? Baina badakigu agian gauza batzuk ezin ditugula guk egin eta beste sektore batzuetara eraman behar ditugula, ez da? Eta tokatzen zait Oxfamekin hitz egitea, tokatzen zait nazio batuekin hitz egitea, gomendio horiekin zerbait egin behar delako, ez da? Eskerrik asko. Beste galderarik badago iruzkinen bat? Egunon. Rashid naiz, eta nire galdera honako hau da. Koordinazioarekin lotuta, hasierako datuen bilketaz hitz egiten dugunean, krisi garaitan, dakizuenez ez gara bakarrik egoten. Eragile asko egoten dira nazio batuetako eragileak, bestelako gobernuz kanpoko erakundeak informazioa bildu nahian.
eta koordinazioak lagundu dezake jendeari galdera behin eta berriz ez errepikatu beharrarekin. Ehunka erakunde saiatzen dira familia berberengandik informazioa lortzen eta presioa dute. Eta ez dute hori behar, ezta? Uste dut horretan laguntza behar dugula. Zerbitzua bilatzen dituzte eta gu datuen bilketarekin agian abrumatu egiten ditugu, ezta? Jakin nahiko nuke ea nola lantzen duzuen hori zuek krisialdi baten hasieran oso zaila da koordinatzea, ezta? Eta nola gerturatu pertsona horiengana? Nola egin daiteke hori? Hori izan da gure kasuan behintzat oztoporik handiena. Eta jendea askotan kexu da. Informazioa asko eskatzen zaielako eta esaten digute. Informazioa eskatzen diguzue, baina ez diguzue zer ematen. Laguntzen dizuegu eta esaten duzue probatu egin nahi duzuela, baina azkenean ez duzue besterik ematen. Eta horrela kaltetuta geratzen da erakundeen erreputazioa ez dakitelako zertan geratuko den, ezta? Bat gehiago. Egun hon eskerrik asko, Iban eskasi bat naiz. Eskerrik asko aurkezpenarengatik. Galdera oso zehatza da. Datu bilketa eta analisi faseari buruz jakin nahiko nuke ea erabiltzen duzuen edo ea pentsatzen duzuen Big Data bezalako teknologia erabiltzea etorkizunean patroia biltzeko soilik diagnostiko zehatz batean, baizik eta baita ere beste eremu batzuetan hortik ere ikaskuntza ateratzeko. Voy aquí. Okay. Perfecto. Sobre coordinación. Aquí. Koordinazioari buruz. Hemen oso partziala izango naiz eta nire bizipena hitz egingo dut. Zurekin guztiz ados nago. Oro hor bikoiztu egiten ditugu datu bilketarako aleginak, ezta? Eta nik parte hartu dut bestelako assessment batzuetan, orain Bolivian, nire herrialdean, eta han ikusten genuen krisia hasi zenean, bertan parte hartzen genuen erakundak elkartu egin ginen, eta bai bereiztu genuela galdera. Zer galdetu genezakeen? Adibidez, guri utzi zizkiguten generoarekin lotutako galderak. Informazio arrakalak zirenak sektoreka banatu ziren, eta nolabait konfiantza jartzen zen gai batzuk guk galdetu genitzan. Kasu honetan generoarekin lotutakoak, ezta? Eta sektoreko diagnostikoei dagokienez, ikusten zen zer egingo zen, ezta? Diagnostiko komuna garrantzitsua zen, demagun ur kontuetan sartzeko adibidez, ez? Eta egia da koordinazioa denbora eskatzen duela, baina uste dut honek agerian utzi duela posible dela, egingarria dela. Eta Ukrainan adibidez diagnostiko azkarrean badago gomendio oso zehatz bat. Doaintzailei eskatzen diete finantzak eta ematen duten erakundei datu horiek eta diagnostiko horiek askatzea, ezagutzera ematea azken batean. Eta iruditzen zait hori ere interesgarria dela, ez? Funtsak ematen dizkizut, baina askatu datuak sektorerako beste agentziek ere erabilia izan dezaten, ez da? Eta agian gertatuko zen beste leku batzuetan ere, baina nik lehenengoz bertan ikusi dut, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Iruditzen zait gainera saiestu egin behar direla bikoizketa horiek, ezta? Eta garrantzitsua dela horretarako esertzea eta erantzunkizunak gure gain hartzea, ezta? Zerbait eskatuko zaidalako ere, ezta?
Eta datuen analisiaren galderari dagokionez, Big Data-rako eta barrerako, uste dut ez gaudela prest orainik ere gure datu bilketarako moduaren kalitatea bestelakoa da. Analisi azkarrari dagokionez, kasu honetan. Big Data eta datu agregatuak, ari dira adibidez erabiltzen pertsonen mugikortasuna ulertzeko non jartzen den erantzuna, herritarren leku aldaketai erreparatuz. Eta ikasteko eta ikasbideak ateratzeko uste dut oraindik aurreko urrats batean gaudela. Ari gara horrena saiatzen uniformizatzen, ikusten zer nolako egiturak ditugun eta dena formatu berera eramaten saiatzen ari gara. Azken batean talde bakoitzak erabiltzen du alduena, batzuek Excela erabiltzen dute, beste batzuk gauza sofistikatuagoak, batzu paperean geratzen dira, beraz oraindik ere alde handiak daude datuen bizilekuari dagokienez. Beste galderarik? Bai, bi galdera gehiago egingo ditugu. Egunon, Fernando Armanza, aholkulari independentea naiz. Oso interesgarria iruditu zait, baina agian zure azpitizo den iruzkin horiek interesatu zaizki gehiago aditua zaren heinean. Amadorrek eta beste eren batek proposatzen dutena entzunda ere, dualtasun batzuk ikusten ditut, ezta? Batetik tokikoa eta nazioarte. Eta horrekin ere boterea aipatzen dut, eta bestetik datuen erauzketa eta analisia. Esan duzu datuak erauzteko gaitasun handia dagoela eta analisi gaitasuna mugatuagoa dela. Eta nik urte hauetan ikusi dut argi denek dutela. Gero kontua da ea nola egin nazioartean onargarria den hizkuntza batean jartzeko eta nola egin doaintzaileentzat ere ulergarria den modu batean. Ikusten dugu askotan bertako biztanleentzat ere gehiegi izan daitekela, ezta? Eta tresna egokiari dagokionez eta sare horretan zuk aipatu duzu ere Save the Children eta potolo horiek, ezta? Iruditzen zait askotan garrantzitsua dela eskatzea eta nork erabildezagela nahi duen hizkuntzan. Eta erabiltzaileek egokitu dezatela, doaintzaileek eta tokiko erakundek erabili dezatela behar duten hizkuntzan. Ez da, askotan badirudi tokiko eskatzen diegula, inor baino hobeto menderatzen nazioarteko hizkuntzak eta nola kudeatu askotan nazioarteko baino hizkuntza zainduago batekin, ez da? Eta ez du kritika gisa bezala esaten, baizik eta iruditzen zaidalako garrantzitsua dela hau ere hor agerian jartzea. Bai? Bai, ea? Analiza lentik, alboan gobernuz kanpoko erakundetik, hau esaten du. Agentzien arteko koordinazioari dagokionez, hortxe dago sektoreko lantaldeen garrantzia aleginak ez dikoizteko hori batetik. Eta bestetik, Balearu Artetako gobernutik, Carmen Ortegak idazten du, eta Isadorak atzo aipatu zuen zerbait. Esaten du, kaixo jakineko nuke zer egoera irekitzen zaizkien emakumei krisi egoeratan. Adibidez, Bigarren Mundu Gerran, emakume askok eduki zuten aukera, lehen egin ez zitzaketen lanak egiteko. Horrelako egoeraren baten berri eman dezakezu, horrelako adibideren bat? Eskerrik asko. Sí, y ahí terminamos. Sí. Okay. Perfecto. Sobre la dualidad y el análisis
Dualtasunari, analisiari dagokionez, eta dohaintzaileen hizkerari dagokionez, bai, ados nago. Uste dut askotan aitortzea badela lehenengo urratsa gauzak aldatzeko, ez da? Zer estraktiboak garen, oso naturala da sistema osoan, ez da? Zientzia politikoetan, soilik ekintza humanitarioan, iruditzen zaigu perfekzioa dela dena jakitea. Eta ez dugu gaitasunik, ez da, hori digeritzeko eta hori guztia barneratzeko. Eta niri iruditzen zait datu saturazio bat dugula, oro har sektore osoan. Eta toki erakundei dagokienez, eta hau bada nire pertzepzio pertsonala, toki erakundek, toki taldeek, toki eragilek oso ongi ezagutzen dute testuingurua. Ederki dakite nolakoa den errealitatea. Eta iruditzen zait agian baliagarria izan daitekela, bestelako iturrietako datuak biltzea. Hainbat hizkuntzetan ere erabiltzen direnak ikusteko ea beraie pentsatzen dutena baieztatu egiten den. Ea zuzen dabiltzan, ez da hori egiazteko. Eta ikusten dugu toki mailan ere gauza beste modu batera ikusten direla beharrei dagokienez. Eta horrek ere noski zure alborapena ekartzen du datuak aztertzeko orduan, ez da? Eta niri iruditzen zait ez dela baztertu behar bertako erakundek duten gaitasuna larrialdira iristeko. Eta garrantzitsua da hori dauden datuekin ere alderatzea. Guztiz ados ere hizkuntzaren gaiarekin, dena ingelesez nahi dugu eta iruditzen zaigu informazio guztia ingelesez bakarri dagoela, ez da? Eta zentzu horretan, konpromiso handi bat, ez da? Bertako hizkuntzak ere erabili izateko datuen analisirako. Eta tresna egokia izateari dagokionez, nire ustez Isadorak atzo aipatu zuenaren harira, guk karen dugun esperientzia ikusita, tresna askea da, nahiko sinplea da, eta emakume bideratutako erakundeetara eraman daiteke, ez da, uste dut horrek laguntzen duela, bestelako tresnak ere garatzen eta erabil dezala nork berean nahi duen bezala. Hor dago, sorta osoa eta badugu gaitasuna ere jakiteko zerk funtzionatzen duen. Eta agentzien arteko koordinazioari dagokionez guztiz ados nago, klasterrak oso garrantzitsuak dira, koordinatu ahal izateko genero diagnostikoak. Krisi egoeran dauden emakumei dagokienez, banituen hemen ohartxo batzuk, eta nik ikusi ditudan adibideetan, egon dira emakumeak beharrezkoa denean merkaturatzen direla, ez da ikusten ari gara, gatazka eremuetan, larrialdi egoeratan. Eta hemen ere banituen adibide batzuk, Palestina, Etiopia, lorteagatik beste jarduera ekonomiko batzuetan aritu behar dira. Palestinaren kasuan emakume asko lan ordainduetara mugitzen dira, egoera bultzatuta, beraz, hori krisitan ikusten dugu, ez? Covidarekin ere, emakumeek zamaren parte asko handiago bat hartu dute, adinekoen zaintzan, aurren zaintzan, testuinguru batzuetan ere, esan nahi izan du, lan merkatura atera behar izatea. Beraz, berriro ere atzoko gaiari helduz, horrelako aukerak bilatu egin behar dira. Eta egia da, krisiek badaituztela ondorio negatibo batzuk, baina jakin behar dugu ere aukerak ikusten, aukerak bilatzen. Beste galdera bat dago, ez dakit denbora daukagun, bai, galdera bat gehiago eta amaituko dugu.
Aurrera. Gurutze aizpuruak idazten du mundua bakeanetik. Eta honela dio, eskerrik asko aurkezpenagatik, bikaina iruditu zait. Atzo, aipatu zuten, genero analisi azkarra ez dela tresnarik egokiena enkistatuta dauden azterketa horietan, baina guk ikusi dugu migratzaileen karabanetan bidean dauden herritarrekin oso azkar lor ditzakegula informazioak, normalean egun bateko denborazkotasunarekin. Zuen esperientzian posible da hau oso azkar egitea, hain azkar egitea? Eta zuen iritzi zer ezagutzeko balia genezake? Tira, Etiopia datorkit burura, ezta? Badugu lehortaren krisialdi hori, etengabe daukaguna, eta horri erantzi behar diogu gatazka, COVID-a, badaude hor gainera gailurtxo batzuk, ezta? Eta hor diagnostiko azkarrak oso baliagarriak izan daitezke. Badauzulako da krisialdi bat, baina badaude gero unegoren batzuk edo piko batzuk, ezta? Eta iruditzen zait, kasu honetan diagnostiko azkarrak, lagunduko dizula ikuspegi zehatz horri begiratzen. Egoera zehatz horri, jada horretik existitzen den krisi batean. Eta COVID-arekin lotutako datuak emango dizkizu, gatazka zehatz batekin lotutakoak. Eta ados nago Isadorarekin esaten zuelako, epe luzeko bestelako krisietan behar duzuna badela askoz ere sakonagoa izango den azterlan bat. Eta azkarra erabili daiteke hala ere piko horietarako, unegoren horietarako, ezta? Jada epe luzeko horretan sortzen diren beste krisi txikietarako. Eskerrik asko, galderengatik, iruzkinengatik, oraindik egun guztia geratzen zaigu, eta espero dut galdera gehiago egotea. Ziurrenik asko ere erantzungo dira, hurrengo aurkezpenetan, Luisa Kolonbiako testuingurua hitz egingo digu, Venezuelako migratzailea ditugu, ibiltari izenez ezagunak direnak, eta hor agian azkeneko galderarekin lotutako egoera antzeko bat izango genuke. Aurkezpena amaitzeko gonbidapen bat, Jimenak azaldu duenaren harira, goazen ezagutzera, beharren diagnostiko honetarako tresna hau, ezakit hemen erakunde bereien tresna propioa dituzten, uste dut baliagarria dela tresna hori trukatzea, eta ikastea batetik eta bestetik aztertzeko ean nola jarraitu dezakegun hobetzen tresnak erabiliz. Eta beti garrantzitsua ere, galdetzea zergatik den garrantzitsua beharren diagnostiko bat egitea. Atzore aipatu genuen krisialdiek oso inpaktu desberdina dutela emakumeengan, aurrengan, helduengan, eta nola bada tresna azkarra, bada progresiboa, eta metodo aniztasun bat dakar. Eta beste irakurle batzuekin koordinatuz Rashidek esan duen bezala ulertzeko, zer aldatu den, nola aldatu den, eta inpaktuaren hitz hori berreskuratuz. Benetan beharrezkoa dugulako ulertzeko zer gertatu den. Gomendioak zehatzak izatea, praktikoak izatea, eragile bati bideratutakoak, eta horrentzat ere bideragarriak izatea. Datuak sektoreari ematea, Ukrainan ikusten ari garen bezala, dointzailek eskatu duten zerbait da, eta tokiko sektoreekin eta haientzat ere lan egitea. Diagnostikoak erantzunari buruzko informazioa eman behar du. Eta agian arriskoak hartu beharko genituzke ere, gomendio konplexuenetan,
eta gardentasunez jokatu, esateko begira. Honekin gu ez gara gai, baina saiatuko gara, ez? Eta uste dut honekin utziko dugula, hemen, eta kafe hartzera joango garela, eskerrik asko. Tenemos media hora. Ordu erdi daukagu, 11:00 itzuliko gara. Ondoko aretoan da kafea. Sí,